Txoriadoi artean, Aleka Bildumako 14. Liburua da. Elkarrek Jakinek eta Berriak argitaratzen dute bilduma hau, eta hau da nire lehenengo kazetaritza liburua. Aurretik, bai, ateran itun aspaldi, bi literatur liburu, baina hori deskalagatuta daude, eta erosi beharreko liburua hau da. Eta Itziar Ituñoren lehenengo hitzaurrea ere, ba, liburu honetan irakur dezakezue. Liburu honek 188 orrialde ditu eta 13 ataletan banatuta daude orriak, eta bertan argazkiak ere badaude. 40 argazki baino gehiago 1982-tik 2023 bitarteko argazkiak daude bertan, eta hoien artean nik uste gehien agertzen den, argazkitan gehien agertzen den pertsonaia Amatiño dela. 35 elkarrizketa egin ditut liburua osatzeko. Bukaeran badator zerrendatuta zein dan zein, nor dan nor, elkarrizketatu horietan, saiatu naiz ere parekidetasuna mantentzen, eta gutxo erabera 17-17 parekidea da elkarrizketatuen generoa. Azkeneko atalean, epilogoa izena eman diodan atalean, aipatzen ditu rantxerak, baina dena dela ez da hori garrantzitsuena, ez dira Mexikoko doinua garrantzitsuena, baizik eta iradokitzen ditut proposamen batzuk ETB-ren etorkizunari begira, ba, pixka bat nola aldatu beharko lukeen kontrol organoetan, fikzioan, bikoizketan, ekoiztetxeetan, eta hizkuntz politikan ETB-en egin daitezkeen aldaketa batzuk aipatzen ditut. Eta hor bukaeran esaten dut, nagola esperantzara kondenatua. Martxoaren 6an aurkeztu genuen liburu hau Donostian, eta aurkezpena osorik ikusi nahi badu baten batek, Aiurri hedabidean jarri dute bideoa osorik. Dena dela, egongo da Euskal Telebistan inguruan eztabaidatzeko aukera hurrengo hilabeteetan, eta Aste Santuaren ostean, eta uste hauteskundeen ostean ere izango dela, maiatza partean baditut 4-5 eztabaida dagoeneko lotuak Euskal Herriko herri eta hiri desberdinetan, eta gonbidatuta zaudete guztiok bertara liburua hobeto ezagutzera eta Euskal Telebistari buruz zuen iritzia partekatzera.